Mikel Landa, aurtengo itzulian Movistar taldeko liderra, lehenengo etapatakeo, atariko etapa hori takeo, denbora galduta, eguraldiakin erabakiagian desegokia, zen ikusten duen zure buru batxo? Bueno, ondo ikusi nintzen, erritmo falta daukat, beste korredoreak asko hobeto daude, baina posik nago, nire sasoiarekin, atzo nahiko ondo definitu nintzen, eguraldia egia da, kalte egin zidala, baina orokorrean posik nago. Oain, berez, hainbeste denbora galduta, hainbeste segundo, kontrara juteko garaia da, gaurtik aurrea, bigarren etapa honetatik aurrea kontrara. Egia da, hori, denbora galduta daukadala, sailkapen orokorrari begira, denbora berreskuratu behar dudala, baina gaurko etapa arriskutsua da, ez dut arriskurik nahi, da orduan, etapa salbatzea, ez da helburua. Eta agian etapa berezin artean, bi aurkoa, Araban, etxen, etxetik pizkatu urruti, baina etxen, zen ikusten zu biharko etapa, ez da zure etxateko okiena, baina berezia izan behar du. Bai, agian itzuliko errazena da, ez, baina etxetik hurbil nago, etxeko errepidetatik pasatuko naiz, eta niretzat berezia izango da. Eta azken bi egunei begira, ze planteamendu? Gustatuko litzaidak ez, etaparen bat irabaztea, arratekoa berezia da, eta Ibarrekoa ere oso gogorra eta polita izango da. Eta larun baten non egongo neko zenuke, itzulia bukatuta? Nire ametsa itzulia irabazte izango litzateke ez, baina egunez egun joango naiz, helburu zaila da, eta divertitzea da helburua, etapa bat irabaztea, eta hortik aurrera datorrena ongi etorria izango da. Eskerrik asko Mikel eta sorteo. Eskerrik asko.